ingurun usurbildarrak udaletxean eskainita etortzaia otordu bolta eta nahi duge bastante ondo pasatzia. Gero, aurten aintari berria hau makila hartu berria du, behar gobetu esango nola hartu dut da nola damakin. Atzo, antzerkite ikustea etorri zinaten nahi ere, eskerrik asko. Eskerrik asko etorri zinaten nahi. Zeratik gu bildurra baendur, ez ote gendun asko osatuko, baina jende asko etorri zinaten. Bueno, eskerrik asko. A ver, buenos días. Bueno, guardion, danoi, egia esan, esan berret oso pozgarria dela, hemen Bazkai hontan zuekin elkartzia, aukera edukitzia izan ere oso argazki eharra da, atxebako komedoria jendez gainezka ikustea, eta eskerrak eman nahi dizkizuet, hoxe, urtez urte, Bazkai honta etortzeko aukera emate ikuzuelako, gonbidatzen gaituzuelako, festa bestialako bakarri gazteentzat, hemen ere espiritu gaztia badao, hemen, eta zuek ere, bazeate, festaetako protagonistak, eta beraz, eskerrik asko. Eta, bueno, esan behar nunde bai, eskerrak eman nahi dizkiet, jubilatuen elkartiei, badakitelako festen antolakuntzan parte hartzen dezutela, eta eskertzekoa da, festei ere bai, zuen ekarpen hau egitea. Eta festetan ez ezik, badakit urtean zehar lan handia egiten dezuela, eta horrek erakusten du, zuen kolektibo oso bizia dela, bizi daun kolektiboa dela, eragile aktibo bat zeatela, eta guretzako, udal ordezkarientzako, interlokutore, ezinbesteko interlokutore bat zateguntzako, eta baliatu nahiko nuke, gaurko Bazkari hau, elkarlanerako dei bat ere egiteko, eskuz eskuaitzeko, badakizue legealdi hontan, proiektu oso garrantzitsuak, importantiak ditugula esku artean, eta nekez aterako ditugu proiektu horiek aurrea, zuen laguntzari gabe, eta elkarrekin lanik ingabe. Baina, bueno, nien ez gehiago luzatuko, asteleneko txupinatuan esan nun, ez da lan azitzeiteko momentua, ondo pasatzeko momentua da, urte guztiko nekiak eta arazuak eta betebeharrak albo batera usteko momentua da, eta esan bezala disfrutatzeko. Komentaba en euskera, ondo pasa.